Argiaren podcastak. Menda bikoitza, Garbiñelarrearen podcasta. Sendabelarrei buruzko bitxikeriak, erabilera praktikoak eta belarren munduan aritua eta aditua den jendeari elkarrizketak. Bi astelenean behin argia.eu zen. Beranduegi. Marxismoa, konstelazio familiarrak, crossfiteroak eta beste flipau batzuk. Bueno, venga, guazen mamiras. ¿Está? Bai. Ni ustez a muerte. Bai, ez? Ni ustez a muerte. Venga. Vale, ba. Ba, zer itzi duzu Kevin sare sozialetako aditu eta aritu gisa. Blue Sky, Threads eta Mastodonen algoritmoen inguruan, zein duzu gustukoen, nola ikustu duzu egoera? Hombre, nik uste dut hori dalaz, hauzi oneri begiratzen nahi dugun irizpidearen arabera, ez? Orduan alde batetik badago irizpide ekonomiko bat, baina sozial ere badago, ez? Orduan, nik esango nuke, batez ere, eta, azpimarratza gustatzen zaielako, eta kontuten eukita gure publikoa, dibertsoa dela. Bai, unibertsoa bezala. Fedibertsoa bezala. Ze bezala? Sei aditu bezala izketan. Horta zeizin. Justo horta zeizin. Ez da gire? Ia, naztu. Ez, barkatu pretikoa. Ez, eta orduan, ni mastodonten erabakiaz enago oso oroar, baina egia da bai beste bien politika, netzala oso bastante kutrea bezala, ez? Orduan, bai, nik esan... Zergatik ez hori? Ez, nik uste dut oroar, da nahi iritzia, baina bebai nik inguruan... Somatzen duzuna. Somatzen dudan iritzia... Claro, jendeak Threadsen inguruan hitz egiten du pilo, Hori ez da gizerta zaitzan. Bai, horregatik galdetu dugu, Kevini. Baina ez dakotzen neko, nik esan dudanak ino. Bai. Ulertu duzu, ez? Jendearen zean naiz. Ez, hori diferentzia hori ikusten du bat, ez be? Hori bai, nik beti irizpide ekonomikoak bere muga izen beharko luketela uste dut, eta irizpide sozialak ere, atzenean kontuten hartzeko da diela, ez? Oroar. Gero ingurumenekoak ere badaude, hori beste kapitulu bada, baina hor niz hartuko nahi zen, hor nahi zen. Energia kontsumoa eta dar. Eta nizakit, tio, ez da gizan Mastodon best, tio. Hori izan da. Susmatu dut, hasi dozu zure erantzuna oso goian, eta bantzara desinflaiten Eliosko globo bat bizala poliki. Eliosko globok desinfla biten dira? Bai, poliki. Ia konturatu gabe. Kebinak bezala. Hori, aitatxitoek badako esperientzia, ez? Eliosko globoetan. Eliosko... hauek, airean mantentzen dian hauek. Zabotxa aldatzen dezutenak. Hori. Hortan bai. Ondo, ez? Orduan nik uste... Azteko eztabaida nagusiari eta listo. Euskal Herdiak garbi dakala. Zerien behar duen sare sozialetan, ez? Bai. Gaur egun. Kebina ikasoin. Zein erabiltzen duzu gehien? Mobilekoak ze soziale dira? Sare sozial. Sozial... Sare? Eta zera, zeminez nahi lagunan izenak izaten? Vale, lagunan... Lagunak dira. WhatsAppa bada, sare soziala? Hortaz, egile ginen izketan, ez? Ez ezkoa. Baina gehiago eta gehiago, estaduak aldo zu jarri, eta kanala lozu sortu. Zu WhatsAppeko zara? Bai. Bakizu metaren adela hori, ez? Ja. Ostra, hor, etikoki zelako katzen duzu zure burua, hor barruan egon da. Zei, orain arte ez dut kokatu. Meta da, hau, sakar berrena, ez? Sakar. Made, sakar. Nik signalak ere eta gutxiago, ia da momentu bat, signala ez duela erabiltzen. Ez. Eta geho, Telegrama ere, hor baina... Igual lehen gehiagotan, eta ja WhatsAppa dabil monopolizatu. Signala eta hori erabiltzen duzu jende gehiena bezala, ekintza violentoen inguruan nola kedadak inbertirenean, hortik inork ezarrapatzeko, ez? Bai, batez igual, imaginatu, atentatua egin behar badut, ez? Ja, igandetan. Hombre, eske bestela. Azte barruan okupatetan. Hori da. Nik broma barik erabiltzen dut asko glissando
Dala oinatiko bandan aplikazioa. Glissando. Bakarrik bandana? Ez, bueno, da, aplikazio bat, eta... Banda hori, musika banda. Bai, oinatiko banda hor da usartuta. Eta... esaten dutzu noiz dako zuen ensaioa, ensaio askotara paten bazara puntuak irabazten duzu, eta hola. Bai. Ostia. Eta puntu lortuzko zein da saria? Bueno, zure perfilan niveles mure goten da. Azara... Baina gero banda barruan ez daukazu estatu zigoerarik. Bai, bezuko kiduzu. Bai, hori bai. Hombre. Esaten baduz ez egatik da. Bai. Baina ez glissando gatik. A ber, ze maietatik ze maieta igozara, onartu. Klarinete 3tik, 2 batera. Bueno, ondo. Zer da, euskera maiak hizkuntza zea perfilak eta hori bezala? Zenbat eskaloi dia horrek? Klarinete barron dau 3, 2, bat, eta principal. Vale, eta zu, 3tik? Bat bira. Zela bat bi. Bat bi. Kantu batzuk bat, utatzuk bi. Bat bi iru. Estenatu egin, aurrerago edo atzeago jartzen, bat edo bizean. Ez, bueno, ahotsa diferentia. Saia hau da bat, melodisa geixa, eta... Vale, eta ze modu, sentitzen zara zure astentzio horrekin? Ondo. Protagonismo geixa. Dakotzu? Bai. Ostra. Ondo. Kontutan izan, entzuleak, izar dela gazte bat ombrerak erabiltzen ditunak. Ez tekot ombrerak. Kokatzeko. Klarinetea eta hori da naturaltasun osoz. Bueno, oso ondo. Eta zuek ze aplikazioa dako zu, mobilean. Eta txito. Danak. Euki bardian guztik. Indika hau bako zu, fijo. Indika bai. Ez. Zuk ez? Zumaian nik ezagutzen dut institutu aurrean dagoelako indikarizu, edo indika suntxitu. Inika. Bai, daude garaia. Sí, zango da inika. Zango da, existen bat, hola. Eta pintada daude ja aplikazioaren kontra. Bai, espaldi. Bai, jende bat ego gaitu iten du, hainbeste mezu jasotzek. Ja, karo, ez dakit ikaslea, irakasle, ala guraso. Guraso bat. Bai. Guraso bat edo igual irakasle bat ere, bai. Obilak, batean, ez? Bietan jarra egin du. Ja. Pero gainera, umia ez bada, berandu egiten bada eta mensajia jaikisako, ez? Gurasuari, en plan, notifikazioa. Iristen bada? Bai. Ostia, gureko haindik txiki egitea, ez dut uste hola. Eskola berandu heltzen bada, heltzen zezu modik horrela, tik. Bai, hori da. Guri gaur hasin mesua iritsi zaigun bezala, berandu. Nek egin dute inikana. Eta etorri zaizte ziztua. Bai. Bai, ziztuan. Ziztuan, bai. Palmera goio bat dagoa. Karakolako zen ziztu. Egin du ariketa oso interesgarria, zenien egin fijatzen, bueno, oso dakitzu erlazioen barruan, patroi batzuk reproduzitzen dela. Eta ni izarren patroi edo matroi? Izar retorri da esan ez ume txiki bat bezalakoa zehala. Bai? Hoi esan dau? Euskalo zindezun bidian. Entzun, izarrek dakan musika mugikorrean, lagunak. Ni fijatu nahiz, nita izarren arteko patroi bat reproduzitzen dugula, oinez goazenean kaletik dala. Ni pixka bat aurrerago, eta bea pixka bat berrogi sentimetro atzerago, ez? Ni pegatuta bezala, ez? Eta horren esan dugu, iguazen hau apurtzera. Eta horren, izar jarria lehengo, eta ni behatzetik 2 metrotara dola, ez? Beak markatzeko ritmoa. Eta eroso? Eta bere ritmoan etorri gara, Ni oso deseroso. Baina, ezin nuen soportau izan ritmoa, osea, poliki, baina oso poliki. Eskan, kamotzen naiz. Eta etorri esatzu jota ondo boiua jateko. Osan eskusa bat. Bai, hori gisa. Jode, Franco eta Hilderrean kamotzak ziren, eta bitu noraino heldu ziren. Ja, gisa da. Ez dut uste Slow Lifeen jarraitzaia zirenik. Bueno, Vegeta pizkat bai, ez? Franco. Bai, Hitler hortik, ez? Vegeta... Bai, ez ziren pizkatola Vegeta animalista... Bai, hau komentau izan du guztot, ez? Nazioen Sozialistan barruan bauela sekzio vegetarianoa. Eta guztot Hitler da igual vegetarianoa, zala, Igual bai, Hori zonatzen dozta. Bere gorpuzkerarekin bat egin zezaken, ez? Hola pizkat... Ez dut uste mazauta zegoenik hor bere zeatik, baina, bueno, hortxe, ez? Rammsteineko kide bezala, ne ustez, ez luke oso ondo pegatuko. Ez. Hitler batek. Ez da, Rammsteineko oiek jango dituzte ahuntzak agarreta guzti, ez? Bai, ez dakit. Bai. Bueno, oso ondo, gazteak. Dana ondo? Bai. Gero, esan beharra dau, eroskin inula kolapsau kajia. Ze, boio batekin? Ba, bronkia eta jau kajeriak aimarreri.
Aimar. Hemen kebin naiz, Ah. Bai, deitu kebin hemen. Ezu, bakizu zedan pan de hogaza, bakizu eguixa hogazana. Zentzuna dakat, baina ez dakiz. Bueno, Tipi... Ze, bueno, ogi mota bat, oain dauden milaka ogi horietako bat. A ber, hogaza zan hogetzen, eta nizak izan hogaza. Baina zuri, Ni nez zertako hasi galetizu zuri. Ba, nik hori erostutelako. Nik erostiko ogi bat, eta behar hogaza zan, ose zan. Bera zertako galetu izu behak hori. Ez kontaba ondo. Aimarrek zan xau, hau da, ogi hau da de centeno zan xau. A ber, juntzate kajerora, ogi batekin. Bai, ogi batekin ere bai. Eta zan xau, ogi hau zer da, zerrena da, eta Aimarrek zan xau centeno. Eta tipiak... Botatzeagatik zuzen. zekin bakarra. Eta kajeria hasi da beiketan pantailan etzun aurkitzen. Azkenean etzan centeno, eroskin ez omen dau de centeno. Nik uste dut sekalia zala, baina, bueno. Ez dakit, bale? Azkenean da de hogaza. Oñatiarrek Hogaza euskeraz. Baina hogaza zera zereal bat? Ez dakit. Sekalia bezala, eta espelta bezala? Begiratu ingo de guadar. Eluiarrek zer dion. Eta bronka gauta izu horregatik. Etiketa jarri bian otzala, eta notzala jarri, ez dakiz asunto, eta ez dakit. Gauza zaiak galdeketan. Ni enez azten behi galdeketan. Zu mastodonten inguruan ze iritziak otu, enez azten ba. Gero normala pertsonak entzituztela kutsazainetatik eta makina bat jarri. Bai ez? Ez jatorrak izango dira, eskero zer nahi du, Ogi bategatik kanpikatzen bat. Oñatiarrek beti eroskin egiten dituzu erosketak, ez? Bueno, saiatzen gara. Ez ditzu, atzerian gu, Euskaldun sentitzen gara. Oñatiarrentzat eroski da haien ekonomatua bezala, ez? Horre, erosten badu gero bueltan etortzen zaio plusbaliaren zati bat, ez? Zati, kooperatismoa... No, mondragonismoa eta hori, ez? Eroski kooperatibia. Bai. Oso horizontala. Epa, gero gainera ikusi du eroskiko tabernan, ez que berandu gatu zen baina tabernan kafe bat hartzen egon gara. Joder, Bai. Habez kontado, Bueno, baina hau, nik ez dut hartu Extraña bat hartu hemen. Tipia guroen, zu drogia bia zeuen, ez? Bai, kafe pixkat. Eta eguen salseo bat kamarerian eta besoreo baten artean. Eta zen... Bezero baten artean. Kristona, en plan, erotismo maila bastante gorena, ho? Bai, nivela oso goizan. Bai. Eta gu, ezin ginen fan. Begiratu eta hogaza da, hogi biribila, opila. Osea, forma. Uste dut baietz. Orduan ez da cereal bat. Ez. Zure gorobila zan? Luzeska, gorobila, bai. Osea, ez ala potxoko hola... Ez zan potxoko, baina ez zan bez kubikoa. Ez ondo. Hemen ere gaztetxean asko ligatzen da, azken aldion. Zarutzekoen? Bai. Oso bikote eta harreman mota berezia sortzen nahi dira. Bai? Ez duzu ez irakurri? Ez que ja gure etxea denez bai, ez? Hau gure etxea, gaztetxea. Hemen ez duzu ez entzun? Gaztetxean inguruan. Thatchers eta tartean. Ez, a ber. Ez? Bueno, primizia, a ver, Tornerrek zu... Kasetaria Komunean pintada bat ikusi, orduan... Bai? Bai, gezurrik ez erantzunik gabe, larun batean Zarauzko gaztetxean gertautakoan arira. Ere. Ez dakizu ezer? Noiz izan kontzertua? A ber. PSeko zinegotzi batek Zarauzko udaltalde danakin batea, larun batean gaztetxean jasandako erasua salatu du. Beharra ikusi deu, zabaltzen nahi dian errelato faltsua gezurtatzeko. Enteu naiz. Oain enterau zen. Bai, enteu naiz. Ikusten. Sopelan egon nintzen aurrekoan eta sopelan enteu nintzen. Mira. Ez da egilea, PSeko zinegotzi bat gaztetxetik bota zanik, eta ez da egilea hori gaztetxen izenean edo talde baten izenean izan zanik. Hori da, Inaxio Jarramendi, dela gazte bat eta gazte izatez aparte. Zinegotzi soziata bat, soziata txungo, Izena esan leike, hemen ez jartzen ino. Inaxio Jarramendi. Zinegotzi soziatan itxura baina daka crossfitero itxura. Gaztea, eta 64 urte gomentazka, ez? Bai, gaztea, bai. Osea, gaztetxean ibiltzeko modukua, edade. Gertatzen zeiola da, detaile badakala. Berez, ez bazan berdikoa, ez lasai asko sartuko litzakela kamuflauta. Bai, hori da. Bai. Rea da, herri honetan, alderdiak, gaztetxerekin ez duela inoiz harreman oso honek izan. Aurretik salaketa anonimoa, batzuko hien ondorioz, gartzela, oso rollo iunak eta txunguak. Eta gainera orain, adibidez, gaztetxe zarra, okizu horritzen zaite, orain Beverly Hills. Superporitxa. Orain Beverly Hills, Zarauzko Beverly Hills dagoela, etxe berriak eta hori.
hori bota zutenean, jendeak eskatu zuen, beste gaztetxe bat, botatzen badia zue, zikera emai guzue beste zerbait. Kontra boskatu zuen alderdia, izan zen, tiponen alderdia. Eta roia da, itzaiola besteri bururatu, ze asko gustatzen bere talde favoritoa da. Egin horregatik barkatu behar dugu, izo. Tatxez asko gustatzen zaio crossfitero zinegotziari. Eta erakizun etortzia. Eta erakizun etortzia. Eta orduan hemen zegoela, ustute zuela tatxez ikusi, porque aurretik beste talde bat zegoen. Doneruak. Eta izan ikusten, eta orduan batzuk jabetu zen, hostia, betu zindan. Eta orduan joan ziren bi lagun, soziatare bai, baina beste sozial onak. Esa bera, oso ondo, hau leku irekia da, baina ez leku neutroa. Zuek eta zure alderdia, zuk ordezkatzen zure alderdia, hau zuen gati balitz. Berak alderdiaren barruan beste hildo bat jarraitzen. Bai, hori da, Aznar bezala katalanez, intimitatean hitz egiten dula. Beste hildo bat, gaztetxaren aldekoa. Gaztetxean oso aldekoa, bai. Horregatik ez du inoiz ezer esan, gaztetxean aldeen agian publikoki, ez? Eta orduan, karo, juntzan. Baina juntzan minduta. Bihotzean minduta, ze karo, bera nahizun, tatxers ikusi. Eta orduan, erabaki du, gero publikoki egitea, eta orain salaketa jarri die beste biei gorroto delituagatik. Eta ez dakit erasoa, prentsan agertu zen eraso bezala, hendekuso hostiatu zutela, esan zuten. Eraso marxista? Eraso marxista. Wow. Eraso sozialisten arteko kontua direlako. Bai, euren kontua. Hori ere aipatu behar da. Zeka, nola gorrotu dezake sozialista batek beste bat. Gorroto delituan nun dago. Esatekotan tatxerzen errua da. Zer dela eta? Ikusita ze jarraitzai da. Aztertu barko zutela. Aztertu zure jarraitzaien dibertsitate funtzionala. Ez du funtzionatzen. Horrela, gaztetxetan jota hola, ez. Eta orduan, marroitxo. Osea, claro, tartean sartzen da gaztetxa. Teorian udalak emandakoa denez, hau leku irekia da. Eta, you know. Igual espero zuen, ez? Hori gertatzea. Zenek? Berak. Iarrak. Bai. Iarra. Hori iarra. Hada tipiko faten diana igual presuen manifara, guardia zibilak, hola, pitxin bat, hau zela da, kake, minuesa, hau, eta, hola, pizkata, adarra, bai, hori da. Honek ez egite. Baina esan gauzun, eta... Tatxer, musika... Jende asko dongo denez... Ja. Note ikusiko... Baina, esen heldu zatatxez, akorde bat ikustea. Eldera bat. Ez que, hau, errumore egitzitzaian honen inguruan, ez dakit, hipotesi badan, o konfirmazio badan, o honek badako zer ikusirik hemen zarautzen dauz crossfit lokal asko. Bai, hemen alboan, Honek ez dako zer ikusirik. Hau zon badauzko, bat? Zuk ezagutzen zu? Bai, gaina gaur beste bat deskurri du. Etorri gara bidea diferente batetik eta... Pentsatu, barkatu de parentesis, pentsatu berdina zela ze crossfiteko lokaldanak iguala dira. Kortxosko, zeak, ez, paretak. Gero pare bat neumatiko. Bai, holako gauza bai. Bi anilla tetxotik zintzilik, eta jazta, dako zu. Jazta parentesis jaitxe. Eskerrik asko. Honek ez dago jabetzan, ez? Holako crossfit ez dago, ez? Jabetzan, nola? Zer? Beha ez da... Buru jabetzan? Bai... Crossfiteko lokalan jabia ez da. Bera. Ez dakit. Hori izango zen zoragarria. Sopelako gentiak holako zehoz izan oztalo uste dut, baina ez dakit. Nik crossfitero zela esan dute, argazki bat ikusi dut, iruditu zait. Ostra, baina... Bere burua zigortzen dula, hor. Ostia, nik hemen laua izetara ezin du zabaldu hori, bai ez tapen eguneko bezala, baina fijo hola dala. Baina sopela eta zautzen arteko harremana beti izan dira estu bat. Txurfer, Kevin arteko. Bai, Peña Kevenia noa, bai, inguru hortatik biltzen da. Beraz, kontuz gaztetxeko kontzertuekin, gaur egungo garaietan, kanpora juntzen. Zoize, takit. Joan zaeten, ez dakit Mikel Erentxun entzutera, agian botatzen gaituzte. Ja, hori zan benen, sekula bidali zaituzte nun baitetik. En plan, zu fuera hemendik. Ni bai. Sartzen ez utzi, bai, baina... Sartzen utzi ez? Bai. Baina rollo segurata. Bai. Ez. Nundik? Ni mani feministen maiatzen bat. Martxoak 8ko...
Mani, oin dela, ez dakizen bat urte, garai baten, Bilbon egiten ziren martxoan sortziko manifetan hori blokeka juten zen. Eta gizonezkoa bakarrik onartzen zituen, uste dut, egizanek. Eta gu bloke hartuko ginen. Erosin lekutan jauzi ginen. Eta gombidatu gintuzten. Modu adeitxu batez edo ostiko batez? Eso son dorotzen, bueno, ostiatuta hori ez. Joan ginen eta joan ginen atzea. Ez dakit. Baina itxiatea kanpotik. Bai, ala, venga. Zuek ez, Ez da gotuko guan. Zaituzte... Klasetik igual egunen batean. Hor poterea garbi dago, zeinek egintzen du, no? Danborra da baten, Donostiko danborra gau pasaz sartu ginen batean eta bultzak atera gintuzten. Baio. Eta gure ustez, ondo gindoa zen lerroan jarrita. Lerroan, denborra jotzen? Rapa guen du lehenengo gauza jotzen. Lerroan jarrita eta lerroak jarrita? Ez dut uste. Ez dut uste. Zatero. Baina, tamborrada alternatiboa edo tamborrada? Tamborrada. The real one. Donostian, tamborrada. Herrikoan inguruan. Por cierto, orain sektez hitz egiten nahi galela, baldakizu zein den sekta eta religion arteko ezberdintasuna. Arrokan gustatu zitzaidan. Batzuen liderra bizirik dagoela eta bestena, ez? Ez? Bueno. Eta txarra, ez? Ostra, bastante ona. Bai, no pentsatu hortaz. Simpleki esan da? Bai. Baina hori. Ze? Bai. Pentsago. Kasu hortan, gaur egongo oson mundu mailako filial ezberdinak... Oson. Osonak, oso zan guru bat, ez? Hilin zan, oso. Baina da oso. Oso polar. Oso zan guru bat. Baina nuzte guru sekta batekoa o... Bueno, ez da egit. Nungoa pixkako katzen da. Tipo indiakoa zan, ez? Meditazioa. Eta gero Oregon da estatu batutakoa. Orduan, inoen ez dakizela rekaudu goina sako €1.000.000 eta Oregonen zerotik eraiki goen herri bat. Eta hola, ez? Eta hor konfliktuak eta mobidak eta onzian, eta beste dutzakoa. Eta, gero, horitak gero, hilin zen. Baina filial ezberdina moan dako, munduan mailan. Orduan, negaldera zen, ja behin hila, onja hori, religioa. Ja, religioa bihurtuko zen, ez? Claro, ya ez duzu garraitzen, ja sinistu behar duzu. Aldi berian oso diskursioak erligioan kontra eguen. Orduan, claro. Hori zel... Baina, marxistekin behori pasen, da? Diskursioak erligioan kontra, baina erligio bihurtzen dela. Hor dogmak eta... Bueno, eta marxista zinez dunak ere bai, ez? Bai, joda. Oso etzan, en plan, hori, ez materializata hori eta erosukana hogei Ferrari. Hombre, esan du kriston dirutza zeukala eta ezagizten bat. Bai, kauzke, behan exituan parte bat uste izan zela ekialdeko espiritualtasuna hartu. Mendebaldeko... Portxea. Bai, portxea hartu. Mix bat din, eta hor kriston exitu eukuen Mendebaldea. Zer guapo, Perfektua. Joder, osio. Mendela gutxi izan da beste efemeridea, ez dakizen bat urte bete direla... Zazpiron tapiko lagunek bere buruaz beste egin zutela, hor ez dakin ongo janean, Guatemal, Erta Amerikan zen. Baina flipau batzuk ez dakin ondik, estatu batutatik seguro flipau bat zen. Ara jun, komitzitu zitula, han paradisoa sortzera, ara heldu eta... Uste dut, zazpiron tapiko batera dolako estokeri bat. Baina zen, nola, bere buruaz beste? Bai, rollo, zeta... Joder. Y por cierto, etzan, Porsche, Rolls Royce, uste zela. Porsche. Ez da Porsche da, Porsche. Vale. Ega, etxoin, barkatu, Orlando esan duzula. Oregon, Ai, orke etxoin, barkatu. Ai, gaizki kontado dut. Orlando Bloom. Tomatea. Oregon esan duzula, guranen esatea horrekoan bateria entzunotzala Orlando buruz. Orlando hitza datorrela euskeratik. Hori ere bai. Bai, eta esan gura dauela Orlanado. Orlanado. Pues esan leke, hori, bai. Ese nion entzungo Kika Monarri, zi. Hostia, Orlanado Bloom. Orlanado. Suizidioa karri dozula horren arira. Suizidioa? Bai. Irakurri dut, ikerketa. Ikerketa bat, onda, pentsamentu suizidak izan dituzte 10 gaztetik 6. Pasada da, eta gero zorion txuk ez diela erdik. Zorion txuk ez diela, zorion txuk ezala, eta zertxo bait 124. Gutxi 128.
SRS 1,18. Nahikoa 16. Oso 4. Lau? Oso lau, Euneko lau. Oso zoriontxo 4. Oso. Egia esan galdera zaila da, Bai. A ver, es que nik zoriontxo kategoria ez dut, ze hostia da zoriontxo izatea. Ni ez dut ni puta idea zen zoriontxo. Zoriontxu, hola hitz potolotan, ez? Es que esaten dago ez tal existiken zoriontasuna, ez? Momentu oso politxak eta hori momentuak. Kontua da zenbat, ez? Bai, ados nau, bai. Zenbat askasun da bestetik, zenbat akasun... Bai, tendentzia bat, edo patroi bat dago. Bai, hori da. Baina, bueno, osea, no dagoen gazteria, ez? Bai, seguro ez dira gaztetxeroako, bai. Ez dakit, 16 o 10 urte bitarteko ia laun. 16 o 10? Bai. Ostia, gazte. Inoiz sentitu altzara bakarrik nahi ez zenuenean, 1,86, bai. Baina, normala, ez ebio, beti peinak inotik. Ematen du, inkesta egin duela ETV-ko kasetaria honoa zan. Elkarrizketako lagiten zituenan beti, eta gaizki zaude, Beste hau, bai. Benetan gaizki, gaizki zaude, ez da. Negar egiteko aldakazu. Bai, Madariaga. Hori, Madariaga kentun. Ez un etxitzen. Negar ez hasi arte hortzen. Zego gorra, ez da. Ja, bizida, tipoa. Bai, onda bilikien beste rollo antzerako, eta metxen arbola, edo, bueno, kursilada bat, nire ustez, baina, bueno. Eta iguala, hola, dramak. Bai, ezela, bai, beste. Izar zuri pegaien dutzu inoiz edo inoiz, aurreritzia dira, oza, ez hartu zeixonik esan bidatu dela, baina, bueno, espedot ez hartzia gizki. Baina, inoiz edo inoiz pegaien dutzu zure buruaz beste egitea. Ez dakot tendentzia hori. Ez dakotzu? Ez, egisa da, ez dakot. Vale. Gaina, psikologia be hori zanoztan, ez tú no vas por ahí, zanoztan, bai? Por donde vas. Hori zanoztan. Ja, hori ez zaitu lertzen. Hori zanoztan da, atos nago, en plan sekula. Bide honetikoa. Ez, bai. Osa, oso txungo pasau bisa, eta holako sozietan betzeiko igual, ba, ikaston kagadiain, abaten bat arrapoko txiakin eranda, edo olako gauza bat, pasau bisa eta oso gorra, horra pentsaileko. Hola, igual bai, baina... Ja. Olako roion bat. Ara, masai hogeita mar, izar da sartzen den makarra, zaztu, agian boska mandozu. Bai, nik suizidioan askotan pentsatut, baina, claro, ni ja fena hor, baremo hortan, horretik, zimaz. Bai, pentsau, bai, eta besten suizidioaz ere, bai, nik askotan. Bai, ez? Hori, bai. Inoiz pentsatu alduzu zeure burua zauritzea edo hiltzea? Hostia. 1,49, bai. 59. 59. Marrati zei, hori da. Zauritzea. Argi eta garbi hitz egin alduzu dituzun arazoez zure ingurukoekin? 1,53, bai. Beste danak ez? Bera. Kauske, argi eta garbi hitz egitea oso zaila da. Zuk imagina, arazoz hitz egiten du bakarrik juergan eta pedo gauzenian. Eta hor, argi eta garbi... Eso es ondo gaude, ez? Hori, ez oriontasunakin egisa da, hori baten entzun notzan, orainarekiko oso kritikoa garela, ba, ez naiz oso zoriontsuan, baina gero iragana beti balorekin dura goruntza gai. Jo, nire unibertsitateko garaixa, eta igual gero unibertsitateko garaixa momentuan bertan balorau zeben, hostia, ona. Horren zoriontsu izan ez zinen garaia baloratzen da. Ez da, iragana beti ikusten duzula sobrebalorauta edo, zela zaten da euskeraz. Gain baloratuta dago. Gain baloratuta. Gain baloratuta dago zoriontsu izatea. Ja, igual nahi hori pasain xe, bai. Nik amesten dut adibidez, Errusiako irautza egotiak inaz. Turismo, Errusiako irautza fan, eta han ibili, pikimatola. Ara jun. Bai, ara jun, momentu gota. Ez hemen egitea Errusiako irautza. Hemen egitea zaila da Errusiako irautza. Joder, pues un urte atzera bidaiatzea asko zerrezoa. Bueno, nik esan batez bez gehiago Errusian, baina... Baina, pizkat urrunetik lehenin ikusi, eta hola, ez? Eta, baina gero, fijo, horre gote manintzen, ez zan hain besteako izango, ez? Eta guari hilda ondo zinean, eske. Zela hilda. Jode, Edo kritiko itzuliko zinean, fijo. Kritiko, plan, ez da ni pentsatzen nuena. Bai. Zose, hola... Goze zer gaizki hemen. Ostia, turismoakin lotuta, naukan hemen parentesi moduan albiste bat, aberritzen dezuten 3 lerro hauetan zerbait arraroa, da turismoa goraipatzen duen albiste bat.
Eta da, gaur argitaratu da turismo ohiturak eta turismo hartzaileari buruzko pertzepzio azterlana, Eusko Jaurlaritzako turismo merkataritza eta kontsumo sailaren enfokatur, Euskadiko turismoaren beratokiak egina, basketurren bitartez. Hori da albiste osoa eta izenburua. Eta hori da lehenengo 3 lerroak, turismoa goraipatzeko albistean, 5 bider turismo. Bueno, es que... 6 eta esan dut eta gero esatez, hostia, Kristof Fidagarria. Vale, orduan... Turismo hartzaile gustatu zait. Bai, Euskal Gizartaren gehiengoak uste du turismoa garapen ekonomikoaren eta enpleguaren motorra dela. Eragin positiboa duela. Ja. Hori zuri lagundu dizu ekonomikoki. Bueno, justo... bideo Turismo egiteko bali izan, Turismo egin eta gero turismo egin ostean, ari batzuk irabazi dituzu horren kontura, edo? Bideo batez probestuko dut esateko Peregrino Moderno Oporrak dokumentala sarean dagoela. Argiak dauka. Eta gero YouTubeen bebai, ez? Bai. Argian eta YouTubeen, Peregrino Moderno Oporrak. Bastante dokumental 3 punto. Justo Raxoiek, zentzu hortan, esaten zuen turismoa ez dela bakarrik turismoa. Da bebai berrikuntza, eta horren beharra daukagula ere bai, komunikazioa dela bebai, hori importantea dela, azpiegitura dira ere bai, formazioa da ere bai, eta orduan turismoa nazional ero estrangeroaren kontra doazenak, betiko erradikalak direla. Norberaren burua gorrotaten dutenak, segurazki ez? Ez? Pues hori guztiaren kontra balin bazaude, zure buruare gorrotatu behar duzu. Bai, bastakit hori. Ja. Osa, gero eta frontera gutxiago dituen mundu baten, fronteren alde dauden pertsonak. Raxoiak hori esaten zuen. Pasada, Alko jendea gotea bandik, 21. mendian, Ja, eske... Eta 21. mendian, ia laurden bat beteta. Mendearen laurden bat. Ia mugarik ez dagoen mundu ontan. Oain. Alako gozekin. Ez que mugak berez legalak dira. Ostra, zagotu kapazidea hemen kuño batu sartzeko... Kuño? Ez? Zela legalak, marko legala igual berizten dago ez, adibidez. Zen muga. Legalak, paperaren gainean legalak, etikoki zea... Ez que, masterrian ikasi du, migratzea eskubide bada, ez? Bastakit, hori ez da bet. Hori ikasi oso. Kontua da nora, ez? Ja. Hori izaten da arazua. Ja. Migratu nahi bazu oinatira zautza, oinatiti zautza, bai, baina... Ja. Oinatitik nora? Oinatitik mundura. Hor ez dago mugarik. Senegaletik oinatira, ia zaila. Nora jungo zinateke? Migratzeko beharrakiko bazenute. Eta bizitzea? Beharraukizko. Igual Rojavara. Rojavara? Zen da hori? India. Kurdistan. Igual horra. Eta andrak, igual, 50 urteko andrak eta AK 57 intebiltzen dira kompra egiten eta... Ja, hor selfie guapo egiteko, Joder, idealizauta... Sovietar batasuna idealizauta dako zu. Ego imaginazula Kalashnikov bat, hor... Estepan, ez? AK 57 Kalashnikova... Egun sentia. Bai. Orduan bai. Zela zen Ez que ezagutzen zaut. Sovietar idealizazio hori. Nik uste duzuk izan duzu, gero bertan egongo bazina Sovietar iraultzan... Ni antisovietikoa naiz, Bai? Bai, baina gauza da... Bueno, iraultzan, Rusiako iraultzan, ez? Gero, momentu entzala emesteako izango, nik uste. Bai? Zer uste duzu, momentuan... Gero hori idealizau egiten dela iragana, baina momentuan bertan egonezkeo, igual Errusiako iraultza emesteako betzen izan. Atzen ezkeo bain, Euskal. Igual hor... Bestako izango zan. Osea, baita ez, baina en plan, entzuten zeben Lenin berbetan plazan hor, plaza gorrixan, eta ero fatezinen etxera, bazkaixaik ezeben, siesta, eta... Egun normal. Perfectamente. Eta igual Lenin zauz, goigarren filan da esatu entzuten, eta hostia, zabil esaten da, ez da ginen nahi nezen. Zart puta hori berri gauzak esaten, no? Nik garbi dakaten gauza bakarra da, berdin da zertaz egiten dugu, baina Lenin gugan dago. Igual, beste referentzia batzuk integrabiako gogen programa honetan? Bueno, garaiatan, ez? Neko garai sozialista getozela eta fuerte, pues Lenin... Hori ondo, ez? Aipatu behar dugu... Vale. No, Lenin eta
Eta besteak. Bai, eta beste, bai, hori, bai, Beste horiek, joder. Zeskan hor. Bai, bai, Kostatzen fuerte. zaigu emakumezko referentziak aipatzen. Ja, bai. eske bueno. Zen nire euskan hemen oain konturatu naiz fotokopia batzuk, eta hemen agertzen dira, pues nola ez, Fermin, ez dakit zer, bueno, badakigu. Eta ez daukat emakumerik. Venga, ba, nik botako ez bat, emakumea. Venga. Venga, a ver, danon artean bakautza bat emakume referentzia bototeko. Eta bere referentzia da. Benito Lertxundi badoa. Tu hori ere baneukan. Fermin, Benito, hemen dago. Retiro hartuko du. Auskalo, gero lagun batek esan zuen bezala, igual bain nola talde guzti bueltatzen haidian, hau ere bueltauko da, niko goi urtera. Disko berri batekin. Balike, egia esan, ileskorra bada. Ja, Benito. Bueno, ireskorra. Nik petzaikenen ja hila zegoela. Ze, ondala urte batzuk, eske, a ber, pentsatzeko mokoa da, ze, ondala urte batzuk, Mikel Urdangarinak eta zein zan bestia, hau bertsolarixa. Hau bertxolaria. Publikau liburu bat, elkarrezketa batzuna Benito Lertxundikin, eta izenburua zan. Mikel Urdangarin, eta bertsolari batek, egin dizko elkarrizketa Benitori. Elkarrezketa egin, juntatzen zian noizian behin, afari batin, eta berbaiteko, eta filosofatzeko, eta hola, Tipo Eta Lenin. liburua da, portada Benito Lertxundi, horizontera begira, No, es que... eta argazki bat txuribeltzian, osea, en plan, pilin bat tanatorio horio, eta izenburua, placer bat izan duk Benito. Ja, bai, hola... Dipetzenen, ja fanda deuela. Bai. Baina ez, musikatik, ez plano honetatik. Egingo zuten bazpare. Ez, ikusiko zuten ja maieran agian bazetorrela. Baina tipa gorra da, Bai. Tipa gorra da. Zenbat, 60 urte hor, gitarra astintzen. Ja, eta atzan hasiko 2 urtekin. Ez. Berandu hasiko zan, oza, edade bat euko. 82. Oso keres banaiz. Laro eta bian. 2 urte da eskala. Ah, 2 urte. 82. Se las kondu. La gaixoko zan. Paco Aristik intzu. Paco Aristik, Orduan hasi zen hau eta 2 urtekin. Oza, justo karrera Mikel aukatuta. Marquez. Neko berandu, hori bai. Agarrate. Zezu zeako zuen Mikel Marquezeatik esateko, ha? Mikel Marquez da Paco Aristi eta Benito. Eta Benito. Hostia, txerri burruka itzaiteko. Hostia, joder. De, tío. Mikel Marquez. Basoia zai Durangoko azokara? Bai, badakizue Benito nilo dala nere semearen aita, padrinoa nola da euskera. Nire semearen aita? Hostia, utzi zen esaken hor, Nire semearen aita da Benito... Jo? Oso salti guapo da, Nire semearen aita Benito da. I, hori titulua, gaurko titulua. Bai. Ba, bere joa. Bai, titulo badako. Eta ze ginen esaten, gero beste zera, bai, Paco Aristik eta Mikel Marquez. Hostia, kamiseta bat nahi dut horrekin. Hori, Benito ya txispun. Txispon, horretik ez. Ez baizkio zuen urte batzuk. A ver, aurrekoan akatu genula zutagarreko bateri jolea, ez dezagun beste referentzia batil. Iba, bakitzu zen indan, hau da la referentzia. Ostra. Brighton. Brighton, Berritxarrak? Bai, Brighton Berritxarrak. Brighton txarrak? Bai, Zer ezagitzen? Berritxarrak edako diska bat. Dako izena jaio musika eta hil. Bai. Eta horko 11. kantua, Ostras. da Brighton Bajerien ingurukoa, da ne ustez igual Berritxarraken kanturi politenetako. Bai. Zerren Ni inguruan? ados nago. Bai ez? Zerren inguruan? Ba, Brighton Bragen inguruan. Ez dakit zer. Bragen. Brighton. Bai. Brighton zan txuri Bota bakarra, dieta muga baina ez dugu. zan txuri bakarra beltz askoren artean pretoriako kartzelan, ez? Eta egunero hiltzen zituzten, pertsona bat, orduan eriotza tantaka. Eta gero bera libratu egin zen urkatik, baina inolaz ere mierda, esto kontau beste gauza bat aurretik kontau bine, ez da ulerketan bukaeria. Egia estan, abestiaren letra osoa irakurrita, Vale, oso ondo. Eta hilda tipoa. tipoa, hilda presoi. Bai. A ber, baina kontagun no? Ez, egunero bat hiltzen nuen eta kantu bat kantaiten nuen hiltzera zijoanak hil baino aurretik, zatik hil baino gero, ezin ja. Eta orduan, Brighton libratu zen urkatik, baina ez kantu horiengatik. Hau da, ulertzen. Ba, imaginau, hiltzea doa eta zuio kurrenze kantua kantuatu behar duzula. Eta era, jo se, imaginau, du hast mich. Urrengo egunean, beste bat, ez teki. Nahi duzun kantua, sarri, ez? Eta, nola, egunez egun, kantu pila bat, eta gero zu liberatzen zara, ez da juste hiltzen, eta orduan memoria geratzen zaizu,
eta orduan gogoratzen zara kantu guzti horien gaitu. Ah. Orain arte, zatik ja ez da Ja ez gogoratzen. da goratzen. Ia tipoa, astu eginda. Sakona. Bai, eta hil da. Hil egin da. Ez dute hil. Ez dute hil 85 urtekin. Bera zen poeta, margolaria eta militantea apartheidaren kontra. Ja, garaikoa. Ja. Ze nahiko zenukete hil aurretik? Osea, imaginatu, eskarrokan hortaz izteten egon ginen. Hiltzara zoaztela, baina, hori, ez dakit, urte bete. Ah, bale. Bale. Ja, Urtebete. guau. Urtebete. Ja, Urte ja, bete, ja. bai. O 2 urte, venga, ba. Eta Denbora gehiago. zure gaitasun ekonomikoen barnean, o nahi duzun aldo, osea... Ez, orain zaudena, karo. Ah, bale. Osea, Bestela, bai, nahi baduzu, indezakezuna da, bankoa laportu, eta gero, tak. Osea, kateatu ditzazkezu ekintzak. Vale. Zeo zer realista orduan. Nik igual bat akabo konen. Hola, ez da gehit. Estilo Trump. Bai, bai, bai. Osea, hori utopikoak. Bai, hori ez da realistia, ez? Zuko gine esatu dutzu, kanzer dakotzu, hemendik urte eta hilingo za, ez zinena, ez zuen bat akaboko, bai. Ez da realista, ez. Igual kuartelien sartu, eta, venga. Ja, ez. Igual drogau, igual bai. Hori bai. Ja, gauzak, bola... Baina, Drogau, ez da gehit. ze droga? Heroinia? Bai. Heroinia bai, ez? Bai. Bai, heroinia bai. Ez? Bai, heroinia bai. Nik uste baiet. Bai, Nik ez. zatik ez. Ze, beldurra diozu hiltzeri. Zertako. Zertako? Mira, Ikusteko haber zer reakzio. Joder, heroina zertako? besteatxo. Bai, ba, ez da gehiago, oza, heroina. Hiltzazuaz, da, heroina esan. A ber, hiltza basoaz ez dago beldurrik. Ez, Teoria. beldurra da, interesik ez dauka. Gero gian arma txiki bat ikustezu eta salto ditezu berdin, baina berez. Ja. Igual arrisku asko hartu, ez? Jake hiltzea noian, pues, oso azkar... Baina, ze arrisku mota asko dauz? Parapentia eta hola, eta holako. Wow. Ze. Parapente? Paraxuta, Parapentia o caída libre? bixak, Jauzi askea. bixak. Izar nahi bazu joango gara, Vale. Ni lagunduko zaitut. Ja, Osea, hiltzera zure zoiaz. ametsa baldin bada, nik ingo parapente zurekin. Baina, hiltzera zoiaz. Ez, baina horregatik, ozen nahi dute... Ni hiltzera noa ere, bai. Baina, gisa da. Baina, Ez hil. bueno, Eta orduan zatik ez duzu heroinia hartzen, hiltzea baldin bazoaz. eki gerozio. Ah, bai. Gerozio, beste soluzioa ingo zait. Ja, iba, jauzi askea nahi baduzu, Frantzian dakotzu, 200 euroatik. No. Ostia, nik hori Zer da nahi dut, askea. Bueno, salto egin dozuzula, pegauta beste tipo bateri, dakola paracaidasa. Bai, oso askeaz da. Hori Agian inoiz ez duzu izan gizon bat hain gertu atzetik. Ja. Ja, Bai, parapentea inunen. Ainxa, Bueno, bai, bai, nire bai. vale, hori. Ja, ez da oso askea, oso determinatuta dago jauzi Bai. bai, oza, ezintza Bai. asko mugitu bez. Bai, zara mokordo bat, Bai, hola, erortzen. Bueno, ba, jauzi ez askea orduan. Vale, oin beste aldera bat. Noiz izan da, eriotzatik gertuen egon zaren Hostia. momentua. Konstinteki. Bai, osea, objetiboki. En plan, bueno, anaiz hil. Inoiz, ez esan ditu nik ere. Ez? Zu bai? Hola, arriskua edo, o gaixorik Zure edo. bidai horietako batian. Ba, mira, baina horre bez, ez. Igual lagun, igual azpeitik bate kotxian gidatzen, hola. Bueno. Ja, Notado zu ez oso? Ez, nien ezin juzi egon gertu. hola. Ez betzinen egon mendixan galduta bakarrik hor. Nun? Ez, Latinoamerikan. Bai, baina... Ez, hori- Bai, gauza da galduta egotea, mendixan, bakarrik, mapa barik eta mobil barik, eta beste bada eriotzetek gertu. Ja. Ka, nik hau galdetzen izuen horrekan itzigen genulako aitatxismoan ginela hor batzuk. Eta batek ez dakit nolatea esan gaia eta alako zer esan ziotela. Geratzen zitezkiola 6 bete o... Tipo batek esan zizun? Bai, gainera uste dut Ulman gertatuta dela. Osea, dena oinatira doa. Baina Leditik pasata. zuri ez zaitzen. Hitz egiten eginen, hor hiru gizon. Vale. Futbola, mek futbolean egin bitartean, osea, imaginatu ze giro ederra. Eta norbaitek esan zuen hori, ez dakit nola aterako zen gaia. Pues hori bere lankide bati, esango ziotela, ez dakit ze gaizotasun, zekala, eta basi joala. Basi joala, geratzen zizkiola, pues hori 6 hilabete, 12. Eta orduan berak egin zuen, urrengo gunean, orain esan zian. Lanea junda Ez. opatek hartzea bidaldu. Ez hori bali txalo handia. Ez Audi bat edo kotxazo bat erosi. Hori bai ez nukela ingo. Baizea. Bai. Hori zen. Osa, zu hiltzera zoaz. Hori bai ez nukela ingo. Eta buratzen zaizuna da Audi A4 bat.
erostea, edo ez dakiz zer den hori, baina, bueno, alako, ez, hori garestea da. Rolls Royce. Hori, Rolls Royce. Bai, a lo grande. Rollseko Royce. mundu A lo oso. topikan. Eta esan dute, eske, jode, geratzen zaidaneako, hau disfrutantu. Hori bai ez. Merde. Hostia, tío, ya. Hil zaitez, ya. Joder, así. Hori bada espero duzuna bizitzatik. Bai. Eta ja, hilda, oez? Ez ez gero gainera ez zen... Atzen hil? Uste ez ez. Hostia, Amaiera... Mierda, alde hau entzun orduan programa hau. Osea, orain nagoa jodiuta, baina kriston kotxazokin. Jota urtenxako jugadia. Eta, bueno, Zer? dirua bazeukan, klaro. Bueno, ez dut uste. Bestela erosiko zun. Aurretik, jodiuta gabe. Zango zun dirua, baina diru guztia. Kotxe bat, hori bai, igual azkena. Kotxa saldu, ni txofer bate. Hori. Nire kotxeakin, baina txoferrakin. Hori. Manazu, ni txiazu kotxea. Hori azkena, eta horren aurretez, igual jate bat. Jate bat. Ez que gizakien helburua jate nahi Bidaia izatetik. eta hola bai, baina jate bat. Erosi hola gauzak, hola, ezakit. Objektua, eta garraio bidek gutxi goain. Ba, mitikoa da, pues, bueno, Indiara hor puntu horri bat jartzea kopetan, nire barruaren, nire nia tapatzera. Bueno, auskalo, egoera hortan egon bartzea, hola, fintzatzeko jendia, osea, galdera horri erantzuteko egon bartzea situazio hortan, bestela gota ikezu auskalo nola reakzionatuko duen bakoitzak. Ja, ez dakigu, ez? Auskalo. Hori gertatzen dani bakarrik alda jakin. Igual, bai ingo neben, arropa guapo erosi enterretxeko niri. Gustekin jaten arropa bat. Oindakotun zapatei bai, ez? De normalian, claro, illa da buenak ez da aukeraketan arropia, bere arropia, ez? Enterretxeko arropia. Eta dauzanak jota desgigantzika. Hori bazpare idatzita laga. Dauzanak jota desgigantzika ez da euren estilua. Osa, ez? Etxatu pasau. Ja. Iñaki segurulak aukeratu Baina orduan ez da izango zure estiloa, ez da? Bai. Aguruek aukeratu zen? Bueno, Zitzak ez zure estilo izango. indirektoki, baina berez buruaz beste inoenean, pijamia ukan jantzila. Pijama bat ukan jantzila, eta gero ez otzen kendu. Pijamiak egin. Jo, ilkutxan pijamien gaina tela bat eukan, eta etzan ikusten pijamia, baina ze jarten nuen gaina, ostra, ze jarten nuen. Uste turismoan inguruko zoz esala. Tourist go home. Living the crazy life. Enez, akordeen. Ez dakit, baina bai. Ustot, kau, eska eriotza da, ostia, hori azken turismoa da. Bueno, azken no. Azken bideia. Hor honek Brighten indunak kanta badak horrekin, Saldi horrekin, Gorka Urbizuk. Bai? Gorka Bizum. Ze saldekin? Hori, esan duzun hori, oso poetikoa. Bai? Bai. Bale, ez daukala, baizik, eta mendik aurre egingo duela, hau entzuten badu. Eta turismo azken bidaia. Hori, Mikel Erentzunek disko oso bat egizu horrekin. Koi kontzertu bezala hartuta, ez? Bai. Aztu zait komentatzea, kaukorikura aspaldi ez dugu aipatu, gure kakaka. Bai. Horrek, Audi lauari ditzen dio Aundi lau. Handi lau. Bai. Bada. Por cierto, zine bihal izun horrekoan. Nistan egin duten ekintza artistikoa. Zuekin ez nuen, ez. Dozenaka hola, handi lau, agertu dira, atzean barrabil parea jarrita, atzeko partean. Barrabil oso guapako egin da, hola handiak. Eta da, Too Late artistak egin duen performance artistikoa, volantean jarri, eta gizonen jarrera maskulinotasun toksikoa salatzeko, Frantzeko errepideetan izan dako istripu hilgarrien arrazoi nagusietako bat, hori bai da, batez ere, ziklistetan. Betiko arrokeriaz gidatu eta hola, eta hori, eta buruatu zaio potroparia gartea handi lautan. Oso guapo gaitzen zian, Ia esan hori ere bada, Karo, hila aurretik zeidin nahiko zenuke. Zenbatek erantzungo zuen kotxe bat erosi, ez dakit zenbat izango ziren. Baina hiet gehiengo erabateko agizona izango zala, zalantzarik ez dakat. Bai. Eta ero, kotxe bat zuri barrabiak ondo gehatuko izako ize, batuk ez dako pertsona mozua. Bai, hori askotan esatea. Bai. Horrekaldea. Ba, kotxe batzuk emuten da, basarre dauzela, ez da batzu barrezka, ez da batzu. Luxen torpegia. Ja, gizon bat etzanda bezala, ez? Ezerra? Kotxia. Ja. Ondo. Eta, zeizan ba, bai. Bueno, gauza, detaile txiki bat, ze hirugarren mundu gerra datorrela. Bai. Noiz? Ez da gila, ator, aspaldi ator. Ja.
Claro. Bai. Izango da gure lehen 3. mundu gerra. Ja. Ez? Claro. Hostia, tardatzen dabil, zatek lehenengotik bigarrenera ez zian hainbeste urte pasau. Ez. Bigarren aspaldi pasau, zen. Lehen bizitzan... Bai, bazekiten. Hori gertaba aurretik nahi ikusi Pradales eta Fermin Muguruzaren arteko tertuliatxo, kafe tertulia hori, Joder, Barkatu? Barkatu, a ber, garatu hori. Zuzenean eman barko lukete. Garatu tezi. Pradales lehendakariak gonbidatu du Fermin berarekin hitz egitera, memoriaz, musika kultura, gizatea, eta bar. Eta Ferminek baiezkoa eman dio. Orduan ez dakit hitzordua jartzen dutenean, Pradales... Estauko litzaidak, ikustia. Pradales elkartzen diren eskua mantagero galdetuko. ¿Sabes euskera? Seguro. Ostra, ja. Jo, Bueno, segi 3. gerrate mundiala. Bai. Bai, 2. gerra. Baina zatik aiza esaten 3. gerrate mundiala. Zerbait pasada astuntan. Estatuetako presidente Biden. Oaindik bera da. Berak ere ez daki, Ez dut aspaldi ez dakala oso garbi. Erretiro hartzeko hori ere, Benitorekin. Bai. Benito Baldopari begira dago. Batzuk hartzea juteko modu. Bai. Pues kiston pepinakoak eman dizkio Ukrainari, eta orduan, pues, Leninen osteko Rusiarrek, batez Lenin Putin, ezan du, dela garaiagian rollo nuklearrak pizkat bideratzen azteko. Ja, errentagarri irtetzeko, ez? Nahi. Eta orduan, pues... Oindala urte bat egon zen azpeitin itzaldi bat, ez dakit, bat etorri zen ez dakit nundik, eta horrek esaten nuen, bai, Europan, datorrena, Europan gerrate nuklearra. Ni hor pixka lasaitzen hau, pentsatzeak ez gaudela Europa erdi-erdian bez. Eta horrek pixka eskinan egote horrek lasaitzen hau. Eta enauena lasaitzen da, justo Espainiak Europarekin daukan konexio klabea bezala justo gu erdien gaude. Horrek enau lasaitzen. Maldita, adibidez, Galizian egon da, o Portugal da, ne ustez da bastante ondo. Edo Kanariak, o ez dakit, ez? Madeira oso ondo kokatuta. Madeira oso guapo. Agian da, bere alde hon bakarra. Bueno, eta ondartza guapo, esango tu, Ez dako, Madeira. Ez dako, gainera, perfecto, orduan bai da, gauza hon bakarra, Madeira. Eta hori eta Cristiano Ronaldo, barkatu. Horkoa zan, ez? Bai. Bota, oian guapo gaude, Lauri Silva, eta oso oian bereziak hemen ez dituguna bezala, hori kontuz. Bazuzara orduan nire semearen hildokoa, errokoen esatea. Buruatu zitzaidan, zen momentutan buruatu zitzaidan, Libanoko suetena asaltzen saiatzea. Bai, Suetena zer den ez dakien, eta por supuesto Libano, gutxo gara bera bai, bazekien. Eta, ez dakiz esan nion, imaginatu. Alzen honen. Hizbula aipatuta, baina galdera izan zen, eta Israelek guri egin aldigu eraso. Digo, pues hombre, claro, pepinako onak badazkate. Eta gero berak izan zuen, aguneko urrun gaude. Ez dia, helduko naino, zure hilotik. Eta horrekin ja lasai. Ja, ondo. Eta listo. Eta gero galdetu zinean, abertzin ari den gerra irabazten. Ja. Ukraina eta Rusiaren artekoa. Horren alde jartzeko, klaro. Ze hauek ikusten dut irabazlearen alde beti. Claro, Palestina eta Libano, Palestina eta Israel gauza nion ez zela gerra bat. Eta gero ez gerra bat, orduan gerra da Ukraina eta Rusiaren arteko. Bueno, bai. Hori bai. Eta gero, zinaria irabazten. Zaten dio, pues batean agian hildira 100.000 eta bestean agian 300.000. Orduan, zuk uste ni hor rollo indarkeriaz da bidea, hola esan gabe eta... 300.000 ez dakiri bat, ez dakit, ostenaka milaka, bueno, eske datuak eskutatzen dituzte. Eta digo, zuk uste hori norbait garai aterako dela? Hainbeste hilda, lagun, ez? Ese itatxo moralista, ondo, Bueno, pues orduan irabazten nahi da, pues eso, la 40.000, pues bueno, pues la 40.000 bakarrik galtu dituna. Irizpide txiki kuantitatiboa orduan, ez? Hildakoen kopurua. Hildakoen kopurua eta tira horrera. Ostia, hori kontutan alkuita, adibidez, Vietnamgo gerra, orduan estatu batu horrek irabazten zuten. Claro, ni urrengo argudio hori zen bezan hor buf. Ja. Ja, Vietnamen sartzen manez Libanotik eta Ukrainetik pasata gero, buf.
que geopolitika umentzat, a ver, Asier Blas, ipuin bat. Asier Blas garai ez? Asier Blas. Komunismo garai, claro. badago ez, bera hor. Bai. EHU, EH Bildu. Bai, rektoretzan sartu dela. Bai. Claro, hauteskundeak izan dira. Ja. Bai, EH Bildu grabazi du eta PNV PSOE galdu, ez? Leninen zeak eta ikasiko dituzte orain. Bai? Igual, ez? Vale. Ja. Claro. Ja, lehen adimen emozionala taula, ez? Hori da. Bastante garatu da. Ikasgai guztita sartuko dute berezera. Bai, justo modan dagoela, adimen emozioan kontua, hor ondo gozan, hor zeharka, ez? Bai. Bueno, hori, EH Bilduk irabazi du, PNV PSOE galdu, eta gero gedarren arabera, abstentzioa garaie. Hori, Ondo. klasiko bat. Ez aia arrazio falta, baina... Ezi, notiziak uste hartuz, nahi nuen esatia, behin Fermin Muguruzari entzun niola entrevista batean, Beirut zala bere hiri gustokuena. Bai, bueno, ya pasada gai hau, baina esan ni bere ben. Eta geina esaten ben, jo, eske da leku interesantia, se beti da gerrako tentsioa. Bai, ez? Oso interesanta nien izela gorbizi, ez? Pizka. Eta... Eta Fermin Muguruzari elkarrizketa bat indiotela, Aspaldikoa da, baina YouTubeen da uste dut. Hostia, babitu, aspaldi, bera gertu gabe, Davidetan, Semendik aurrea esperate. Eta etxoz, hori Blakiz Beltzan beba dau Beirut izeneko neska baten personajea, Ostras, pues Blakiz Beltzan agertzen bada, orduan seguro... Este eunda berrogeta bat personaje historikorekin batera. Oiratu da, berarekin protagonista. Hori da, oiratu hilen da behakin, da bai. Hostia, filme hori, Horre, dio. Hoxe. Pradales, Horga, ja, nik uste... Zudia ze. Guk junin behar dugu. Niko Ostra. nire proposamena Zordurok. Braiten brak jaztia. Ai, Bai, hostia, ni banekan beste bat, baina, bueno, Braiten oso guapo da, guk kantauku, zehoze, Benito Lertxundina. Kantu, naize, eta... Hilko banitzo be? Kantuz naiz, bizi. Ja. Kantuz... Gaina, Benito Lertxunderen kanta oso bat abestu behar baduzu, Bere zara helduko. kantatzen da. Zegara? Bai, Hostia, pero, eta mazazpe minutu da. Autobusa hartu Galdun bio. Da igual, lauia galdu du, marra. Seguro? Nei hemen ditu, Kevin, bale? Kevin markat. Bale, eskerrik asko. Braiten. Hostia, pues, a ver, hau izatzen da horretik. Así que kontatu amaieran ni bilatzen duan bitarte. Osea, esan zerbait epikoa amaitzeko. BR, Y-A, T-E-N. Zerbait epikoa, mesedez. Ez Braiten de letra du. Bale. Izan zoriontxu. Ni, Eriotza azken bidaia da. azken. Birrara iztatzen sinisten duten entzatez. Zertan? Birrara iztatzen. Reenkarnazioa. Bir? Ara iztatu. Ah. A ber, Hori beste da da, esateko nola modu bat, ez da ara- bakarrik aragia, ara- zurrak eta... Baina, bueno, da esateko modu. Laneko gauzak.